Ura da, gu gara. Klima aldaketaren aurrean, zuhurtziaz jokatu. Gizakiok eragindako klima aldaketa luzarorako etorri zaigun errealitatea dugu. Ez dakigu klima aldaketa zehatz-mehatz nola islatuko den geurean. Baliteke prezipitazio kopurua murriztea. Litekeena da temperaturak gora egitea. Dirudienez, itsasoaren mailaren gorakadak kostan presioa handituko du. Horrexegatik, lurraldea eta bertako urak zuhurrago kudeatu ditzagun. Aldendu gaitezen ur goraldietatik, baliteke sarriago eta mardulagoak izatea, zuhurtziaz erabili dezagun ura. Aurrerantzean, eskura ur gutxiago izan genezake eta. Orain erabilitako ura ondo itzul dezagun naturara, bihar etzirako berme ezin hobea. Bistakoa da eta...